Antxume bizardunak. Behin batean, baziren 3 antxume mendi baten gailurrean bizi zirenak. Antxume bizardun txiki bat, antxume bizardun ertain bat, eta antxume bizardun handi bat. Antxume bizardun txikiak, bizar txikia eta adar laburrak zituen. Antxume bizardun ertainak, bizar ez handia ez txikia eta adar ez labur ez luzeak zituen. Antxume bizardun handiak, bizar handia eta adar luze bihurriak zituen. Egun batean, 3 antxume bizardunak menditik jaitsi ziren. Ibaiaz bestaldean, belardi berde-berdea zegoen, baina hara iristeko, zubi bat zeharkatu beharra zegoen. Zubiaren azpian, ogoro ikaragarri bat bizi zen. Hanka iletsuak, indartsu baten besoak eta sudur izugarria zituen. Gaiztoa zenez, gau eta egun zaintzen zuen zubia eta inori ez zion pasatzen uzten. Antxume bizardunek bazuten ogroaren berri, baina belardi hark hain itxura ona zuen, ogroa engainatzea erabaki baitzuten. Eta hara joan ziren. Lehenbizi, antxume bizardun txikia iritsi zen, bere bizar txikiaz eta adar laburrez. Apatzez, hots hau egiten zuela. Ia zubiaren erdian zebilela, ogroa agertu zen. Nor da tipi-tapaka nire zubian? Antxume bizardun txikia! Jan egingo zaitut! Oh, yes, oraindik oso txikia naiz. Itxaron antxume bizardun ertainari. Ni baino gintzenagoa da eta... Hemendik, inoiz ez da inor pasatu, baina antxume bizardun ertain horrekin gehiago jan izango dut. Segi! Eta antxume bizardun txikiak zubia zeharkatu zuen. Hurrena, antxume bizardun ertaina iritsi zen, bere bizar ertainaz eta adar ertainez. Apatzez, hots hau egiten zuela. Nor da tipi-tapaka nire zubian? Antxume bizardun ertaina! Jan egingo zaitut! Oh, yes, oraindik ertaina naiz eta... Itxaron antxume bizardun handiari, ni baino askoz ere gizenagoa da eta... Ogroak ufaka egin zuen. Oso gozetuta nagoenez, itxarongo dut eta ase arte jango dut gero. Segi! Eta antxume bizardun handia iritsi zen, bere bizar handiaz eta adar handiez. Apatzez, hots hau egiten zuela. Ogroa berehala agertu zen. Nor da tinkulunka nire zubian? Antxume bizardun handia! Ba, jan egingo zaitut! Ez ausartu! Ogroa, haserre, zubian saltoka hasi zen. Orduan, antxume bizardun handiak burua makurtu, ufaka egin, eta egina guztian ogroari oldartu zitzaion. Halako talka egin zion, airez aire bidali baitzuen, eta ogroa ez zen berriro itzuli. Antxume bizardun handia, antxume bizardun ertainaren eta antxume bizardun txikiaren ondora joan zen. Belar asko jan zuten eta 3 antxume bizardun ikaragarri handiak egin ziren. Eta hala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan eta atera dadila kanpezuko plazan.